Tolosako udalak, Gipuzkoako Bazkundeak eta Tolosanko elkarlanean antolatuta, Berriz enpresa programa ezagutarazteko solasaldia egin dute. Berriz enpresa programak enpresen jarraipena erraztea du helburu. Negozio zarren eta ekintzaile berrien arteko transmisio prozesua gauzatzeko laguntza eta aholkularitzarako zerbitzu integrala eskainiz. Programa honen bidez 2015etik 7 saltoki eskualdatu dira Tolosan. Eta urtea amaitu aurretik beste 2 prozesu gauzatzea aurre ikusten da. Transmisio programa bada. Ordune 2012 urtean Tolosako udalak Tolosankorekin batera egin zuen edo biziberritzako plan estrategiko horretan bai ikusten zen edo Tolosan edo erreferente izan diren saltoki askok belaunaldi aldaketa mehatxu bat zala beraientzako. Orduan Tolosankok edo Jaurlaritzarekin elkartu zen eta mahai gainean arazoa jarri zuen. Orduan 2014 urtean Jaurlaritzak edo bere gain hartu zuen edo programa hau, merkataritzaren kudeak eta zuzena Jaurlaritzari dagokio. Orduan 2015 urtean Tolosan edo 2 transmisio edo egin ziren. Eta belaunaldi aldaketa hori nola aurre egin, Jaurlaritzak bere baliabidea jartzen ditu, baina Tolosako udalak bai osagarria diren baliabidea jarri nahi ditu mahai gainean. Orduan Tolosako udalak egiten du ekintzaileek edo ekintzaile berri hauek, transmisioa egin duten ekintzaile berri hori, diru laguntza iturri bat edo martxan jartzen du, gehien bat edo lehenengo 3 urteetan edo diruz laguntzen du alokairuak. Nahiko enpresa idea parte hartzen, ikusten nahi dia dagoela beste aukera bat, beren urrengo pausua edadi batea iritsita edo bere egoera pertsonal batengatik eta isteko edo erabaki hartzen dutenean, ikusten dute hori ez dela bere aukera bakarra, ez? Dagoela beste aukera bat, bere proiektua aurrea jarraitzeko eta negozioa martxan hartzeko. Eta ekintzaileen artean, beraientzako beste aukera bada, martxan dagoen enpresa bat hartzea edo beraiek kudeatzea, horrek bere alderdiuna dazke. Hasteko momentuan baita asko laguntzen die, porque ja dagoia bezero batzu daude, enpresa hori ezaguna da, eta beraientzako aukera bada, hasiera hori txuabego izateko eta gero pixkanaka bere proiektura eraldatzeko. Zaiena da azkenean ekintzaile bate bilatzen duna eta enpresa batek eskaintzen duna hoi bat egitea. Hoi da zaiena, baina egia esateko geroz eta jende gehiagoa da parte hartzen, alde perfil batekin eta besteakin, eta gu desula oso kontentu gaude.